Euskara itzuli da Gabriel Aresti Euskaltegiko ikasgeletara. Klaseko jendarekin egotea askoz ere hobeto. Klasera itzuli beti, bai, desberdina da. Osa. 170 gora dira bueltatu nahi dutenak. Modu mailakatuan, sarrera irteeren ordutegiak zehaztuta eta beharrezko osasun neurriak hartuta zabaldu ditu ateak. Intentsitate altuko kurtsoetako ikasleak itzuli dira. Egunero 5 orduz etortzen direnak daude, horiek dira esan dezagun dedikatuak, hau da, euskara ikastea da beraien egitekoa. 60 bat hasi dira eta pixkanaka joango dira ikasle gehiago hartzen. Tutoretzen bidez, mintza saioak, saiatuko gara, ahalik eta gehienengana iristen. Gabriel Aresti Euskaltegian ikasle batzuk behintzat klaseetara itzuli dira, baina 2 hilabete luze hauetan ez dute euskara konfinatuta izan. Adibidez, bideodeiak egin, hitz egiteko euskaraz eta ez galtzeko. Eta gero baia ariketak eta ordenagailu bidez. Bideodeiak egitea izan da ikasle gehien eskertu dutena. Ahalik eta denbora gehien eskaintzeko euskaraz hitz egiteari eta ordu batzuk sartu ditugu. Ikasle berriak hartzeko ere prest daude. Udako eskaintza martxan dute.